Eguzki diztira, espiritu bomba. Isilik egon nadi morroi, eta makurtu ire jainkosaren aurrean. Zuri nagozu, Lady Mari, zuri nagozu. Isilik eta hasi lastantzen. Ka, me, ja, me... Ostra, derlotez. Ai, kaka. Eta nik zer egingo dut, Lady Mari. Jarraitu, gero ikusikoak interneten, jarraitu. Joi, oso ongi, gaiz etorri jaiz. Oso ondo, Harry, oso ondo. Ze, dena presaltzak hau. Bai, nik patata fregituak, txokolatia, galletak eta ekarri dizkiat. Nik ura eta Coca-Cola. Nik patata tortilla bokadio batzuk eta frutie. Musika berezia ere prestatu dut bidaierako. Ikusiko duzue. Guazen ba? Gasteiztik irten Murtziaraino zenbat kilometro ote. Barne ministroari horixe galdetu nahiko nioke. 800 dira edo 700 jakimina degu biok. Ni kilometro bakoitzagatik osti bat emango diot. Pasa dugu Miranda. Oaintxe bai, oaintxe. Oso ondo. Oain, musika aldatuko dugu. Señoras y señores, España huele a culo, España huele a mierda, a todo, a gran furullo. España huele mal, España huele a rosa y a bisbal, a Norma Duval, la conferencia episcopal. Betxu, hemen bozegilaz, sakabaneketaren klasiko bat. Orain, ogia eta patata tortilla estu bilduta eta ordu batzu pasata ero sortzean bokadio mitiku jango diau. Nolako tartekoa, alako mokordoa izaten duk hori. Mesedez, jaten nahi gaituk eta? Haze sensiblea gure nafarra. Ai! Venga, kafiak eskauta martxa. Goiz, etzakinat oso ondo zer esan begori, eta ez niken hanka gehiago sartu nahi. Betxu, loteriak, hiri emandik aukera. Goez gaitiztek zerrendan onartu. Izan sinzerua, ikusi dezala ire irriparra, ire maitasuna, eta solastu lasai. Erran eguneroko gauzak. Gainera, etzakinat nola egongo dan bera, zera badakin komisaldegitik pasatu eta gero. Ez eman multagorri. Ba horixe besterik etzakanat buruan. Buenos días. Los papeles del coche y la documentación. ¿Van usted al centro penitenciario? Sí. A visitar a alguien, ¿no? Sí. Usted también la documentación. Ara! Harrigarria! Berriz ere! Baina inor ez da konturatzen! Polizi guztiak bat dira! Esango diot? Ez, gaur ez, Harry, gaur ez! ¿De dónde son usted? Vascos. Y españoles, ¿no? Venga, abre el maletero de la fregoneta. Pueden seguir. Ze moduz bego? Ondo. Bego, barkatu mila aldiz. Lerdo bat izan nintzen eta gero gainera zu atxilotu zintuzten eta... Lasai, bestela neuen eharrez hasiko nata. Ondo nago, haituten, ondo. Ze moduzko girua daukazu hemen? Tira, ona, beste bikide dauz, amesketako neska bat, 2 urte daroa sana eta zestauko bat, 12 urte daroa sana eta oso ondo zaindu nabe aseratik. Eta grapoko beste bate bai, Galizako bat, oso jatorra. Esaten nabe espetxe hau nahiko ondoa hola, bestekin alderaute, jakine. Ta zue zemuz?
ondo, azken aldian, inoiz baino batzar eta manifa gehiago niretzat behintzat. Badakizu ez naizela oso manifazalea, eta taldia ere pixka bat ofeuki dugu. Aizue, segi behar dozue, Ia grabatzen dozuen zehose, neukamen entzuteko eta beste kidiek esan da biz, zehose guri entzun nahi da belata. Bai. Bo, hau bukau da, Jarri. Bueno, bego, eutxi guapa, eutxi, maite zaitu. Berrogei minutuz milaka taupada begi ez zara. Ederki ikusi dut bego benetan, berak animatu nauni gehiago nik bera baino. Kriston neska da, la hostia. Oain dana kontau guri, Deus antzigabe. Bai, kontau dandana, patatas? Esan dit, kide jatorrak dauzkala. 2 dira, eta berakin 3. Gipuzkoar bat, amezketako. Itzegindakoak denako goan, itxasaizea usaindu zurrutin, lurra rotzonekin pernua dirudi, berrogei minutuz milaka taupada. Eta esan dik taldiakin jarraitu behar dugula, bai ala bai. Eta zehose grabatu behar dugula gainera. Ulertzen zaitut, kristalogiak ezin du aitar, gure irriparra inoiz gelditu. Eldu gara kartzela atarira, amets gaiztoen kaiola hotzeran, oiuka dabiltza gizon urdinak,